koloreak izango dituzue bai gaintzan, bai baliarrainen eta azken igoeraren hasieran. Laster, hemendik, Laster. Bai. Ura? Ez, vale. Bora. Ya está, lasai. Todo bien. Bota, lurrean, bota. Dena gora, ez?
Kaixo. Atai. Te hoje Falco. Ce falta la? Pixkat aldapa, jaden aldapa da. Ozen? Vale. Es que hoy no estamos cansados. Beira cambiar soja. Así que fenómeno. Tekitxekia, Aiara Garaialde, Nagore Arizaga, eta Josune Etxezarina. Oila, direkto, pasatzen gauzak. Igorako sailkapenen irabazlea, Iñaki Olano izan da 14 minutu eta 21 segundurekin.